Goiz bizi eta berezi. Honen ostean gure txanda iritsi da eta markari buruz hitz egitera gatoz. Osatu dugun mahai zoragarri honekin nola ez, herrigintzaren ikuspuntutik. Orduan uste dut ez duela aurkezpenik behar, baina hala ere aurkeztu egingo dizkizuet. Bai? Lehenengo nire ondoan Jose Maria Agirretxekoa, Gorrotx bezala ezaguna, pailasoa, irrigilea eta herrigilea esango nuke, eta haurrak dauzkagunontzat, familiako bat gehiago, ezta? Bere alboan Jon Maia Soria. Jon Maia normalean aurkezten denean bertsolaria dela esaten da, baina gile, zaile, lari asko jar dakizkioke alboan, zinegile, idazle, gidoigile, eta abar, jarrai nezake egun 40 minututan. Egun on, zuri ere, Jon. Eta alboan, Zaloa Urain Motriko, Zaloa Kokein taldeko abeslaria da, esango nuke erreferente bat, euskarazko emakumeen ahotsen artean, eta abeslari izateaz gain irakaslea ere bada, hortaz oso oso ikuskera ona bi alor horiek uztartuta. Egun on, zuri ere, Zaloa. Orduan, hori esan bezala, markari buruz hitz egingo dugu, baina marka, ezta? Uste dut guztiok entzungo zenutela jada zeozer markari buruz, baina argitu nahiko nuke marka esaten dugunean zei buruz ari garen, badaezpada, bai? Marka esaten dugunean ari gara, kasu honetan euskara, entzuten dugunean burura datorkigun asoziazioen bildumari buruz, bai? Euskara entzun eta ze konexio etortzen zaigu. Askotan erabiltzen dut adibidea azaltzeko euskara dela ipuin txikitxo bat, bai? Euskararen marka da ipuin bat. Hau da, euskara entzun eta nola deskribatzen dugu? Ze datorkigu gogora? Orduan, mahai-inguruari hasiera emateko laguntzaile txiki bat ekarri dut. Hemen dago laguntzailea, kaixo egun on guztioi, hau kiwi da. Antipodetatik dator, Zeelanda Berritik dator, eta ez daki ezer euskarari buruz. Orduan eskatuko diet mahaikideei azaltzeko kiwiri, euskara zer den eta nolakoa den. Egun on. Eskerrik asko, kaixo kiwi. Bueno, nik lehen esan dizuet, Xumela polua kantatzen dudala, Xume, Lasarte Oria, Xumela, Primera Regional. Orduan, kiwi maitagarriari azalduko dio saiatuko naiz euskara zer den abesti baten bidez. Pibetxe kantatzen du normalean, nik kantatuko dut, nola perfecto da soso, pues nahi ditut beste guztiak. A kapela da. Koloretako maleta. Ui, nola zan? Koloretako maleta. Nola zan? Bueno, ez du hitz egiten zu. Hasi zuek, hasi zuek. Bai. Koloretako maleta, zerekin dago beteta, ireki eta atera da, haize ufada goxoaz batera, euskara kalera, eta euskara zer da laztana. Gure arima laztana, ideiak hitz politak josteko geure kasa, euskara gure arnasa. Euskara da gure, zertan? Euskara da gure txirula, euskara da txirula mirula, mundua doinuz bete daigula. Euskara gure betaurreko ikustezinak, mundua ikusteko eginak. Euskara da gure aterkia, azpian babesteko irekia. Euskara gure karamelua, txoko marrubizko zaporekua. Urdina, berdea, horia, laranja, gorria, morea da euskara. Euskara da gure ostadarra. Gure betaurreko ikustezinak, mundua ikusteko eginak. Euskara da gure aterkia, azpia babesteko irekia. Euskara gure karamelua, txoko marrubi zaporezkoa. Koloretako maletagaz goaz, Kiwi, zu ta biok nola nahi euskaraz. Bueno, hori izan da. Kiwik ikusiko zuen oso jende jator eta alaia garela. Jon, zer gehiago kontatuko zenioke zuk euskarari buruz? Nik esango diot kiwiari. Begira. Ba, beitu kiwi. Zu animalia bakarra zara, eta arraro, eta ez daukazu kiderik mundutxo honetan. Baina euskera zu bezalakoa da. Euskera da animalia bakarra, arraroa, ez dauka bere espezieko kiderik mundu honetan. Euskara da animalitxo bat, gainditu dituna glaziazioak. Milaka urtetako iraupena duen animalitxo bat. Gaur egungo gizarteraino, gizarte garaikideraino iritsi dena. Euskarak gainditu du hainbat espezie desagertarazi zituen glaziazioak, latinaren glaziazioa, erromatarren glaziazioa, gainditu du frankismoaren glaziazioa, gainditu du euskal klasismoaren glaziazioa, euskal herritarren beraien ikuspegi klasistaren glaziazioa, gainditu du emigrazio txapuzeroki antolatutako, urbanistikoki, sozialki, inolako estrategia integratzailerik gabeko garai hauen glaziazioak, eta gaur egun hemen bizi da, bildurrez pixka bat, ze beste espezieak handiagoak dira, gure inguruan bizi direnak, euskara animalitxoaren inguruan bizi diren espezieak, eta gutxi izatearen bildur horrek, eramaten gaitu, besteak beldurrez ikustera askotan, kalte egingo ote diguten, eta kalte eginez, virus horrek harrapatzen bagaitu adibidez, behar bada, ez gara erreproduzituko gehiago eta bertan geldituko gara azken glaziazio honetan, ez da? Orduan, zeinekin elkartu, nola elkartu, zeinekin gurutzatu, hortik zer sortuko den, ze animalitxo berri sortuko diren, lumak aterako zaizkigun, edo titiak, edo zakila, edo hegalak, edo hanka bat gehiago, edo buztana, ez dakigu, ez da? Hor gabiltza, mutazio honetan, azken glaziazio honi ere, gainbizitzeko, ahalegin iraunkorrean. Kiwia bezala. Nik abestia ikasita ekarri dut, eta zuk esan didazunez, ez dakit zer esan behar zen. Ez hori hori. Bederatzi eta. Bai, Ainhoa, zuk zer gehiago daukazu esateko? Jo, nik kiwiri esango nioke zuek esandakoa eta gero, bihotzetik esango nioke zer den euskara eta benetako ama hizkuntza dela, ez? Eta ze politxa dan bere bihotzean ama hizkuntza hitz hori. Amak emandako zerbait dalako behar bada, alde batetik, eta beste alde batetikan, sentitzen dudalako ama hizkuntza hori dela barnean eta nerekin bihotzean dagoen zerbait dala, hola. Justo barru-barruan dagoena eta goxo-goxo dela niretzako, ez? Eta zer gehiago dan euskara niretzako, tresna bat. Amak lehenengo esan zenean maite zaitut erabili zuen tresna, eta nik egiten dudan berdina maite duen jendearekin. Eta aldi berean ere baita, nere izakeraren parte bat, ez? Ba, ja, urteak aurrera doiazen heinean, ja, zure buruari galdera pila eta zure burua ezagutzen zoiazen heinean, ez? Ba, ja, definitzen edo pixkatxo bat hasten zaranean, eta hori nik uste dut sekula ez naizela ondo definituko eta beti aldakorra izango naizela, eta eskerrak. Zer naizen ni? Ba, emakumea, musikaria eta euskalduna sentitzen naiz. Eta orduan euskara nire parte bat da, nire izakeraren parte bat. Euskararekin jaio nintzen, euskararekin bizi naiz eta euskara nire parte izan da, denbora guztian eta izango da. Eta hori da euskara niretzat kiwi. Eta aldi berean nere buruakin hitz egiten dutenean edo eta asko hitz egiten dut nere buruakin bakarka nagoenean, euskeraz pentsatzen dut eta amesten dut. Eta orduan maite dut ere bai euskera erabiltzea komunikatzeko, ez? Hitzak politxak direlako eta horrekin batera eta nire kasuan musikarekin batera, nere barruak zabaldu eta jendeari. Nere buruari alde batetik eta gero jendeari ere espresatzeko zer sentitzen dudan eta zer daukadan inguruan askotan. Eta horretarako euskera da benetako tresna ezinbesteko bat. Hori dena esango nuke nik bai. Badauka hor Euskal Ate kuadrillatxo bat, hitz egiten jarraitzeko, Salba, beitu hor, alboan. A ber, integratzen da. Integratzen da, hortxe da. Ah, bai, oso ja, konturatu. Hor utziko dugu, solasean jarrai dezan. Hori da kuadrilla da. Ba, gure kuadrillak solasean jarraitu behar du eta azaldu diozue nolabait kanpotik etorritako kidutxo honi, euskara zer den. Eta orain galdetu nahi dizuet ea bertakoek nola ikusten dugun euskara. Hau da, bertakook eta bertakook esaten dudanean, noski ez da talde homogeneo bat, bertako asko gaude hemen eta oso ezberdinak. Nola ikusten dugu euskara, zein ezaugarri egozten dizkiogu eta bai positiboak eta bai negatiboak aipatzen ditugu. Nik uste dut, batzuentzat negatiboa dana, beste batzuentzat positiboa da. Eta da euskara txikia dela. Batzuei txikiegi gelditzen zaie mundu ustez globalizatu honetan, nik esango nuke globalizatua baino gehiago uniforma, no? Nola da? Uniforma zaia. Eta batzuei iruditzen zaie, horixe, ingelesa behar dutela, bestea behar dutela, eta seguraski beharko dute eta beharko dugu. Baina, txikitasuna ez da oztopo bat. Gure kasuan, gu txikia gara, izokina gara, saltoka, Korondaren kontra, oztopo asko dauzkagulako, baina txikitasunak ematen digu empatia bat. Gu bezala txikiak edo bazterrekoak, periferikoak izan daitezkenekiko, eta horrek ematen digu empatia, horrek ematen digu begirada bat munduarekikoa, ekologikoa, beste ekonomia berrietan sustraituta, parekidea, ez dakit. Eta hori, nik uste dut, bertsolariei entzunezkeo, abeslariei entzunezkeo, idazleei irakurrezkeo, dantzariei behartu ezkeo, oro har euskal kulturak begirada hori duela, eta euskarak daukala hori, munduaren begirada hori oro har. Eta horrek egiten gaitu eder, eta egiten du gure hizkuntza izatea itsasargi txiki bat munduari, mundu itxusi honetan, hainbeste arazo dauzkan mundu honetan, etorkinak itsasotan galtzen dituen mundu honetan, hesiz beteta dagoen mundu honetan, geura bezalako eta kiue bezalako beste espeziekin batera, nik uste dut, beste mundu bat egiten zela. Eta txikitasuna ez da Titanic. Titanic ederra, handia, garaitezina zalako, iceberga zeukan parean, eta nahiz eta ikusi, ez zuen denborarik izan, pun bat egiteko eta hondoratzeko. Aldiz txalupa txiki batean ikusi genuen, iceberg bat, eta tx, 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 eta ez genuen. Txikitasunak ematen digu aukera elkar ezagutzeko, elkarrekin saretzeko, elkarrekin proiektuak egiteko, elkarrekin hanka sartzeko, elkarrekin aurrera egiteko, elkarrekin amesteko, bizitzeko. Eta hori ematen digu, euskarak ematen digu gure nortasuna, gure auzolana, gure herriak, eta horrek ematen digu posizio pribilegiatu bat geure herrian, gure herrikideen artean, eta munduaren aurrean, beste mundu bat, lor genezake. Toma. Zure txanda. Bertako, eta bertako izan dudan ulertuta, ze ezaugarri gehitzen dizkiogu, egozten dizkiogu euskarari? Bueno, nik uste dut, arazo handi bat daukagula euskaldunok, euskara dugunok, bertako esaten dugunean uste dugulako bertako gu gerala, ez da. Baina Euskal Herriaren hiru laurdena bertakoa da euskara jakin gabe. Orduan guk esaten ditugun doai guztiak ez ezagunak dira beraientzat. Dira minoria baten, diskurso batzuk, ez dianak enteratu ere egiten, besteak. Haiek ez dakite gu hemen elkartzen geranik, zertaz ari geran, ez euskera eta feminismoa lotzen ari gerala, ez dakit, haiek ez dakite ezer ez, gutaz gehienek, ez dakite ezer ez, ez ezagutza absoluto bat, beraientzat euskera da fosildutako zerbait, normalean, nerabezaroan inposatutako hizkuntza bat dela da nere ustez, beraien pertzepzioa, alegia beraiek gazteleraz bizi dira, gazteleraz eroso bizi dira, euskeraz deseroso hitz egiten dute, ortopedikoki hitz egiten dute, eta deseroso sentitzen diran hizkuntza hortan, gauzarik importanteenak egin behar dituzte, habilidade gutxien duten hizkuntza hortan, ezta? Azterketak, karrera, examinak, ez dakit filosofiari buruzko Bi folio bete, ezta? Hain zuzen ere, ondo dominatzen ez duten hizkuntza hortan inposatuta, ezta? Beraiek gurasoek nahi dutelako, edo D eredua bakarrik dagolako, zenbait lekutan, edo holako gauzak. Orduan, Euskal Herria esaten dugunean, zer ari garen esaten ez dakit oso kontziente geran. Euskal Herria esaten dugunean, ba, orain hainbeste aipatzen diren arnasguneak, etortzen zaizkigu burura, paisajeak zeintzuk etortzen zaizkigu burura. Euskal Herria esaten dugunean Zumaiako fletxa, nik zer dakit, ba, Anboto eta Aralar, eta Leitza, eta, ba, ez dakit, ez da? Baina Euskal Herria da, ba, Lutxana, El Llano, Txantrea, Baionako periferiako auzoak, hori da Euskal Herria nagusiki gaur egun, ezta? Orduan Euskal Herria eta bertako esaten dugunean, zer esaten dugun oso argi eduki beharko genuke, ze gu gure trena batzutan oso aurrera doa, eta atzean ez gara konturatzen bagoi gehienak deskolgatu direla aspaldi, ezta? Orduan, zenbait lekutan ari gera oso teoria vanguardistekin, baina ni egon nintzen Barakaldoko El Llano auzoan 8.000 lagun bizi diren auzo bat, 200 eta piku ikasle daude, ari dira D ereduan euskaraz ikasten, eta auzoaren 80% etorkina da. 200 eta piko ikasletan 30 nazionalitate desberdin. Eta hor inor ez da euskaraz bizi. 4 guraso omen dakite euskaraz, 4 guraso guztien artean. Hori da errealitate bat, eta hori da bertako jendea, ze horiek denak bertakoak dira. Ez dira kolonoak, ez dira etorkinak, ez dira bertan jaiotzen den jendea eta bertan bizi den jendea. Bigarren tituloa, etorkin edo nahi duguna esan dezagun, ez da? Baina bertakoak dira Gu bezalaxe, inpostoa pagatzen dituzte, hemen bizi dira eta hemengoak dira. Orduan, claro, zer dan euskera niretzat esan dezaket, baina Euskal Herriaren 3/4entzat zer den, esango nuke dela fosil bat, dela leku oso konkretutan hitz egiten omen den zerbait, eta gero, eskolako hizkuntza eta ez da. Pasa txanda, mesedez. Ados alde batetik zuek, guzti baietz. Baina, bueno, bertakoak noski garela denok, baina ni ere bertakoa naiz, eta pixka bat markaren inguruan zentzu horretan, bueno, Marikin ere ados nago, ez? Txikiak izate horrek uste dut, txikitxo gara, baina identitate bat ere ematen dezu, eta gainera gero zurekin ildora, alde batetik ikus dezagun positiboki, ez? Eta ulertzen dut jende batendako, bueno, danendako, Batzutan zaila izan daitekela eta oso erronka handia izan daitekela, baina aldi berean behar bada txiki guztiek elkarrekin, ze aberasgarria dan be bai, ez? Eta zelako aniztasun eduki dezakegun ere bai inguruan ikasteko. Eta hori da daukagun egoera, orduan egoeraren aurrean lan egin behar dugu, ez gara hasiko pentsatzen beste egoera miresgarri batean edo maravilloso batean daukaguna daukagulako. Baina bai iruditzen jat importantia dakaguna aprobetxatu eta ahalik eta alde positiboena gure artean lortu, ez? Eta hori horrela baldin bada ulertzen dut, baina behar bada, beste 8.000, hizkuntza txiki, ez dakit, aniztasun oso bat sortu dezakegu horren inguruan ere bai, ez? Nik markaren inguruan adibidez, bueltaka ibili nintzenean be bai, konturatzen naiz, eta ja igual, gehiago musikari bezala ikusten dut, Euskal Herriko marka hori kanpotik ikusten dena, igual relazionatzen dut bai pixkatxo bat, bertsolaritza eta euskal folklore eta tradiziozko halako gauzekin, ez? Eta egia da hori gure parte dela, eta parte garrantzitsu bat, eta benetan gure izakeraren parte dela, eta asko maite duguna, baina ez zaizkit etortzen pena bada, niri bez, Baina hasiera baten euskal markaren inguruan, rock taldeak, rock zaleak, raperak, ez dakit, beste gutxiago etortzen zaizkit. Eta lehen komentatu dutenean nerabezarren arteko, ez dut ikusten, Ane eta bai, eta. Eta esaten zeben, ez, ba, lotu dituztela gauzak, gazte jende horri ere bai, pixkatxo bat erakargarri egiteko, eta zentzu horretan beraiek inguruan dituzten gauzak ere egoteko hor, ez? Ez bakarrikan bertsolaritza, ero jasotzaileak, ero ez dakit, ero beste zer, ez? Ba, bai gauza beraien gertukoak direzenak eta gure gertukoak direnak ere bai. Egon badaudela badakit, ze bizi ditut inguruan, eta ni ere parte naiz. Honetako arazoa daukaguna da ez ditugula ikustarazten, ikusarazi egiten. Ez ditugu erakusten, ez? Eta zentzu horretan, eta feminismoarekin gehiago lotzen, emakumeak are gutxiago, ez? Eta emakume musikari pila bat ditugu, eta inguruan ditugu, eta behar bada asko rapa egiten eta beste gauza asko egiten, eta ez ditugu ikustarazten. Eta orduan, ba, gazteek ere, gazteok garenok ere bai, eh? Ez dakit erreferente horiek nola lortzen ditugun euskararekin lotuta gainera, ez? Azkenean kanpora begiratzen ditugu eta kanpokoak beti oso ondo daude, baina gertu ere eduki behar ditugu, ez? Beraiek ere behar bada, handitzen doazen heinean ikusteko aukera badaudela euskaraz egiteko ere bai. Aukera badaudela behintzat, erreferente gisa. Gero beraiek bidean nahi dituzten gauza pila bat eta bizitza daramatzula gauza pila batera eta ze aukeratuko duten, ba ez dakit. Nahiko nuke jakin, baina ez dakit. Baina behintzat gure erantzukizun bezala ere ikusten dut pixkatxo bat erreferente holakoak ere ipintzea eta ikustaraztea. Ederto, nolabait, jada atera diren gaiei lotuta, hirurok zuen jardunaren bidez iristen zarete euskaraz ez dakien jende horrengana. Jonek aipatzen zuen mundu horretara, gure den mundu horretara, euskal herritar horiengana. Orduan, nola ikusten duzue euren bizipena euskararekiko, nola bizi dute, zuek nola bizi duzue kulturgileak zareten neurrian daukazuen ardura hori, sentitzen al duzue, eta zer uste duzue egin dezakegula, nolabait jende horrek Jonek aipatzen zuen negatiboa izan daitekeen marka irudi hori aldatzeko edo moldatzeko? Bueno, ni gauza konkretu aipatuko ditut, saiatuko naiz gutxi esaten. Bada bizipoza.eus sartzen bazarete, Bizipoza da proiektu bat, 36 elkartekin egin dena lanean gaur egun. Familia eredu ezberdinak, gaixotasuna dauzkaten haurren elkarteak, sindromeak eta nazioartean lan egiten dutena, Senegal, Sahara eta Banaiz Bagara elkartea eta abar. Eta orduan hor, batetik egiten dugu, elkarte horientzat euskara zan existitzen, zan 6. mailako, 7. mailako, zan bere arazoa, bere gaia. Eta euskara ere bada behar berezia dituen elkarte bat, eta eskubidea dituena haiena bezala. Eta baina euskara bai joan dala bere mundura, eta pixka bat orain euskaratik, hor gabiltza Herrien Lagunak, pues, Elkar, ikastolen elkartea, Ikasi, AEK, eta Huezi, eta hauekin batera, 36 elkarte horietatik beste 12, 20 bat bazekidetik, ari gara, informazioa zabaltzen elkarte horien inguruan, sentsibilizazioa egiten, beren baloreak transmititzen, eta geu ere geure euskaratik, geure bitartekoak eskaintzen. Ez? Munduak guztiontzat beharko luke. Bizipoza.eus, sartzen bazate, eurodokumentala daude, abestiak egingo dira orain, bideoklipak eta bestelakoak. Euskal Herria ere, Euskal Irri bilakatu nahi dugulako, eta Irrepublika ere bai, o federala. Orduan, o federala zentzu guztietan eta elkarte guzti horiek nolabait oinarrian jarrita. Bizipoza.eus. Eta gero dago Oinherri. Oinherri da herri hezitzaileen, elkartea, elkarteen elkartea, urte batzuk lanean, Ikasi aldizkari pedagogikoa, Urtxintxa Bizkaia, Urtxintxa Gipuzkoa, Txatxilipurdi, Tabakalerako pedagogia, Artazia, Harremanitz, Ikastolen elkarteko aisialdi eta aisi taldea, Herrien Lagunak, Plixiplasta Lizarrakoa, baita ere dozena bat eragile ezberdinak, ze helburuakin? Denok gara hezitzaile, jaiotzen garenetik hiltzen garen arte. Komunitatea da importantea, eta lehenago aipatu duzue komunitatea. Hezkuntza mundua, herrigintza, administrazioa, elkarrekin zazpi baloren inguruan, haurren kultura, haurrak erdigunean jarri, hausnartzeko, eztabaidatzeko, erabakitzeko, haurrak bezala emakumeak, aniztasun funtzionala duten, pertsonak, zaharrak, momentu batean bestean periferian egon izan direnak edo daudenak, erdigunean jarri, haiek egiten dutena, haientzat egiten dena, denontzat izango da. Gobernantza eredu berri bat, nun jendea sujeto politiko sentituko dan, nun eragingo duen, nun protagonista izango den, euskaratik, parekidetasunetik, parte hartzetik,. komunitatetik. Eta datorren martxoaren 28an aurkeztuko da Durangon. Herri hezitzaileen sare bat, esan bezala administrazioa, herrigintza, hezkuntza mundua. Izan daiteke ere atalka, baina dena batera, pues askoz hobe. Eta pixkat iruditzen zait, dala etorkizunerako proiektu hau, proiektu propuesta bat, daukagun mundu itxusi horri begira, nolabait denok ahaldun, denok sujetu sentitu, daukagun adina daukagula, daukagun izaera daukagula, denok bilakatu, protagonista eta arduratsu. Eta da, esan bezala, herrigintzatik sortutako, proiektua, baina eskutik helduta joan nahi duena, hezkuntza, aisia, administrazioa eta herriko zea guztietatik. Eta hor ere egin beharko diegu etorkinei, eta lehen aipatu da, tokia. Nik uste dut etorkinei komunitatetik eman behar diegula erantzun bat, harrera bat, beraiek beharretarako, emozionalak, lanekoak, bestelakoak. Etorkin familia bakoitza datorrenean Euskal Herrian beharko luke norbait ondoan laguntzeko bere bizitzaren arlo guztietan. Herriz herri, osea, pixkat udaletxeen ardura izan daiteke, nola ez, jaurlaritzarena eta instituzio horien daudenena, bitartekoa behar dira, dirua behar da jendea, eta behar dugu voluntarioak, behar da dena, jende guzti horrek ez dadin sentitu beste planeta batean ez dakit nun, euskara ez dala haientzako ez dakit zer, baina hortarako oso gertu egin behar dugu, egon behar dugu haien behar emozional eta praktikoetara erantzuteko. Horrek eskatzen du sare bat eta prioritate batzuk hor. Behar da inbertsio bat, baina inbertsio erraldoia. Eta momentu honetan oso urruti gaude hortik. Orduan behar dugu eraldaketa bat, inertziak astindu eta gauza berriak egin eta denon artean. Eta hor inbertsioa eta a tope. Jon, aipatu duzu hitzaldiak ematen zabiltza Euskal Herri osotik eta oso oso gertu daukazu, nolabait, euskara bat ere hurbil ez daukan euskal herritar, multzo hori. Zure ustez, aipatu dituzu nolabait euskararentzat, negatiboak izan daitezkeen, izen ondo horiek, zer egin dezakegu eta dezakegu esaten dudanean nork, nola, hori lantzeko eta nolabait euskara hurbiltzeko eta beste marka bat azkenean emateko euskarari euskal herritar guztionentzat. Ahaztu zait esatea, Topagune dagoela oinarri barruan sartuta. Bueno, nik uste dut, Euskal Herrian pendiente daukagun gauza oso importante bat dagoela. Nik 20 urte inguru daramatzat erdalgunearekin lanean, bertsolari bezala. Juten naiz erdalgune askotara, auzo erdaldun askotara, euskara elkarte askorentzat hitz egitera. Juten naiz, uste dut egon naizela Gipuzkoako etxe regional guztietan, Casa de Andalucía, Casa de Extremadura, Casa Castilla, Rioja, Galicia. Egoten naiz, garai bateko etorkin komunidadeekin, B ereduko eskoletan askotan egon naiz, bueno, eta nik uste dut, euskararekin bakarrik ez, oro har Euskal Herriak pendiente daukan rebisio historiko bat daukagula egiteke, eta nagusiki bi mundu daude Euskal Herrian, erdal mundua eta euskal mundua. Orain, iristen ari den emigrazio guztiak, hori oraindik gehiago zabaltzen du abaniko hori, baina bi mundu nagusi horietan kointzidentzia handi bat dago, etorkinak etorri ziren, herri eta zonaldeak, erdalgunei dira, eta etorkin gutxiago iritsi zirenak, euskaldune dira, eta beste kointzidentzi bat dago politikoa, bozka estatalista o konstituzionalista gehiago dagoen lekuak dira erdalgune horiek, eta etorkin gehien dauden guneak dira horiek ere bai, eta alderantziz, euskal gune horiek abertzaleagoak dira, eta etorkin gutxien jaso zuten leku horiek abertzaleagoak dira. Hori, nire ustez horrela da, eta nik ez dut inoiz kalkulatu zehazki, baina milioi bat lagun inguru egongo dira erdalgune horretan, eta erdalduntasun horretan, eta euskalduntasunaren debate eta realitate guztietatik erabat urrun eta kanpo, bizi direnak, ezta? eta ez daukatenak inongo beharrik, beharra daukatenean negatiboki sentitzen dute, ze ez dira euskararen jabe eta zenbait lanpostutarako eta eskatzen zaie eta abar, ez da. Bueno, etorkin horiek gehienak esango nuke esker onekoak direla Euskal Herriarekin, bizitzeko leku bat eman diete, lan bat eman diete eta bere bizitza garatzeko leku bat, beraien biloba gehienek euskeraz badakite eta harro daude horretaz. Baina erabat euskalduntasunetik kanpo bizi dira, ez da? Milioi bat pertsonak segurazki ez daki Mikel Laboa jaio zenik, ez da? Adibidez, zerbait esatearren. Eta Euskal Herrian gai nagusiak konpontzeke daudena, gure gatazka politikoan, esaterako, orain, erlajazio aroa bizi dugu, trantsizio aro bat esan dezagun, baina arazoa ez da konpondu. Arazoaren sintomak, ondorioak, murriztu dira, ez da, hola esatearren, baina gatazka hori sortu zuten arazoak ez dira konpondu. Ez dago adostasun nazionalik, ez dago topagune bat zentzu horretan, ez da? Gure esku dago bezalako mugimenduak, gelditu dira, euskalduntasunari eta abertzaletasunari lotuak, eta pixka bat independentismorantz, ez da? Pluralak izateko asmoz jaio direnak eta abar. Ez daukagu identitate espazio komun bat, ez dago euskal identitate zabal bat non denok kabitzen garen, baizik eta identitate parametro konkretu estu xamar batzuk daude, ez da? Euskaldunak izatea zer den gu gera euskalduna, eta normalean abertzaletasunak markatzen du zer den euskaldun izatea, ez da? Hizkuntza euskera eduki behar duzu, beste askorentzat hori ez da, baldintza bat, guretzat bai. Beste behar bada batzuentzat abizenak, bueno, ez dakit. Orduan, euskeraren normalizazioa, erabakitze eskubidea, holako gai potoloak, gatazkatsuak izan direnak historikoki eta izan daitezkeenak etorkizunean ere behar bezala heltzeko, Euskal Herria osatzen dugun euskaldun, espainol eta frantses guztien artean, lehendabizi egin ez dugun zerbait da, nire ustez, da elkar ezagutza prozesu bat. Elkar ezagutza prozesu horrek, ekarriko lukeena da, nik konprobatzen dudana behintzat eskala txikian joten naizen lekuetan eta hitzaldien bidez eta abar, da, desmontatzen direla klixeak, desmontatzen dira estereotipoak, desmontatzen dira mamuak, desmontatzen dira aurreiritziak eta desmontatzen dira mesfidantzak. Elkar ezagutzen hasten geranean. Ez ezagunak beldurra ematen du, eta ez ezagunaren aurrean mamuak eraikitzen ditugu. Ia bizitzaren arlo guztietan esango nuke, eta ez ezagunaren aurrean estereotipoak sortzen ditugu. Ez dugu matizatzen. Urte askotan ni neuk pentsatu izan dut espainola den guztia txarra dela, ez da? Nire abizenetaz lotsatzeraino. 25 urte egin arte edo, ez da? Beraiek ere pentsatzen dute euskalduna den guztia, behar bada, txarra dela, ez da? Elkar ezagutzen hasten geranean, elkarri gauzak kontatzen, elkarrekin hitz egiten hasten geranean, hasten dira desmontatzen gauza horiek. Gero nahi duzun iritzia izango duzu, baina ia ez dituzu mamuak, estereotipoak, klixeak eta aurreiritziak. Aurreiritzi, estereotipo, mamu, klixe eta mesfidantza guzti horiekin oraindik dauzkagunak, horiekin ezin dugu debate sano bat egin euskeraren bueltan. Jende askok agresio bezala hartuko du euskerarekin egiten dugun edozein aurrerapen legedietan esaterako eta abar. Nire ustez behar duguna da pedagogia eta legedian ausardia bat eta herri mugimenduen lana, hiru horiek batera, pedagogia, elkar ezagutza, erdal mundu eta euskal munduaren artean, legedia ausart bat, euskeraren bigarren iraultza ekarriko duena, alegia euskaldungoa euskeraz bizi ahal izatea bermatuko duen politika bat, behingoz, ausardiaz, baina hori ez da posible aurretik, pedagogia bat gabe. Eta pedagogia hori ez da posible elkar ezagutu gabe. Eta estereotipoekin, mamuekin, klixeekin eta aurreiritziekin jarraitzen badugu, ez diogu behar bezala helduko, pedagogia horri. jarri edo legedi ausartago eta berri bati. Hori da nere konklusioa, 20 urtetan, Erdargunetan jendea ezagutzen pasa eta gero. Bai, Salba. Bueno, nik nire esperientzia, zuri entzun eta gero pentsa dut ere lehengoa izan da ze politxa desmontaje hori, osea, danok desmontatzea eta hor, beste bide bat sortzea edo bide batzuk sortzea. Horri gehituko nioke norbere esperientzia, musikari bezala, nik euskaraz abesten dut, beti egin izan dugu horrela, baina bai egia da, leku desberdinetan jo izan dugula eta euskaldun ez lekuetan. Horrek esan nahi du hemen ere bai, esan nahi dut euskaldun ez diren, euskal erabiltzaile, euskal hiztun ez diren jende askoren aurrean. Beraz, horren aurrean, gertatu izan zaguna askotan oso sinplea izan da. Egia da musikak ematen duen laguntasun handia dagoela, ze azkenean sentimentuak ere doinuarekin ere espresatzen ditugu, ez? Orduan, hor, hitzak daukan, ezinbesteko garrantzia ere, beste garrantzi bat ere badago sentimenduen inguruan, musikaren inguruan, doinuaren inguruan, ez? Orduan jende askok entzun izan du musika, nahiz eta behar bada hitza hasiera batean ez ulertu, ez? Beste bateko, komunikazioa da, beste espresio modua da. Noski hitzari inongo garrantzirik kendu gabe, guztiz kontrakoa, Baina horrela izan da, eta gainera nik uste dut hori danok egin dugula, nik behintzat bai. Ingelesa ez da nire hirugarren hizkuntza, pixkatxo bat badaki behar bada, ingeles berridun izango nintzake, edo erdaldun berridunen, ze komentatu duzuen bezala, ez? Baina bai entzun izan dut pila bat musika ingelesez, eta askotan ez nuen oso ondo, ez nekien justu zer zeuden esaten, ez? Gutxi gora behera kontestuaren inguruan. Baina bai hartu izan dut behar bada abesti horrek edo doinu horrek sentiarazten zidana eta nola gustuko nuen horrek eta zer sentitu nuen. Orduan, askotan gertatu zaigu guri kasu horretan hori, ez? Japonian egon da adibidez, Espainia eta ez leku askotan, eta edo Japonian bertan, ez? Eta Japonian jendia zoratu egiten zen eta zoragarria zen. Eta beste behin Inesekin be bai, Ines Osinagarekin komentatzen, eta nik ere Japonen egon dira zela, eta galdetu zen, hango jendea horren zeuzkuen, eta han ze kantau duzue euskeraz? Eta bai, ba, claro, ba, hemen bezala, ez dakit. Eta gainera hara joan ginen zen egin izan genuen behintzat saiatu ginen, Bertsioren bat egiten japoniarrez. Orduan barregarria izango zan, ze nire japoniazko azentua imajinatu zelakoa izan iken. Baina, bueno, baina zan, errespetu moduko bat behintzat hara egin doia zela eta beraiek entzuten ziguten bezala guk ere egiteko. Orduan, nire esperientzia egia zan, musikaren inguruan pixka desberdina da. Uste dut hor beste bidetxo bat ere badagoela ailegatzeko, eta euskarak bere garrantzia daukala, baina badagoela beste bide bat jendearengana ailegatzeko ere bai. Eta nire esperientzia da inguruko jendea batzutan, bai idatzi digula edo komentatu digula, bo nahi dut jakin zer duzuen abesti honetan, eta guk eduki izan ditugu adibidez itzulpenak, ipinita bai sare sozialetan edo webguneetan. Eta begitxu, ba, igual bidetxo bat da, behar bada oso txikia, ez oso handia, baina bidetxo bat da pixkatxo bat hor harrapatzeko eta moduren baten egiteko, Bestela guztiz ados berakin desmontaje horretan zeo asko irabaziko gendula gure buruarekin be bai. Eta horrekin batera barkatu azkenengo gauzatxo bat, desmontaje horretan zurekin guztiz ados, eta lehenengo, ni neu nere buruakin egin beharko nuke, ez? Ze azkenean pixkatxo bat menosprezio txikitxo bat nere buruengako eta euskararekiko izan dut euskaraz abesti horretan, esan nahi dut. Mundu mailan, ez, Espainia mailan edo kanpora joateko orduan, erderaz edo ingelesez abestuko banu, ematen du, zabalagoa dela aukera daukadana nik lan egiteko edo kanpora joateko edo hainbat zerbait egiteko, ez? Euskaraz egitea, aukeratzen dudan heinean, badirudi badaudela holako mamutxo bat bezala Euskal Herria bakarrikan, hori, moldatzen naizela, ez? Euskal Herrian bakarrikan egin daitekela. Eta hori nik uste dut gure kontra jotzen duela askotan, ez? Eta egin beharko genukeena da pixkatxo bat, gurea onartu, identitate hori onartu, eta kanpora joateko orduan ere, erabaki horrekin batera, ditun, zailtasun eta onginekin, aurrera jo. Eta nik uste dut hori garrantzizkoa dela. Ze batzutan ez diogu hor, garrantzia ematen eta aurrera jotzen. Ederto, bukatzen joateko azken lantxo bat jarriko dizuet nik sintesiaren aurretik. Eta da, aipatu ditugu ezaugarri pilo bat, aipatu ditugu batzuk positiboak, negatiboak, baina bai eskatuko dizuet, aipatu ditugun guztien artean, edo aipatu ez dugun baten bat etortzen bazaizu ere, horixe aipatzea, oparitxo bat egiteko euskarari. Eta orduan, opari hori da, aukeratu bat, aurrerantzean, orokorrean jendeak, eta jendea esaten dudanean da euskal herritarrek euskarari lotuko dioten ezaugarri bat, opari bat euskarari. Opari esaten dudan neurrian, agian badauka kutsu hori orain. Zerbait izatea dena. Aukeratu zuen nahi duzuena, baina hori oparitxo bat, nahi baduzue azaldu labur, labur, baina oso labur, ze opari eta zergatik, eta bestela oparia esatearekin nahikoa. Elena zuzen jaztea. Nire oparia, eta esan hamarkadak daramatzakigu euskalgintzan, haurrentzat, gazteentzat, helduentzat eskaintzak egiten, beste paradigma aldaketa da haurrekin, gazteekin, helduekin, ez? Parte hartzea jartzea denerako baita komunikatzeko eta eurea partekatzeko. Eta gero bukatzeko, aipatu lehen afariana eta galderetan gogoratzen zate. Afaria pixka aldatu daitekeela hizkuntza ohiturak hasi daitezkeela aldatzen txikitik. Afari batetik adibidez, ez? Hau, umeak eta gurasoak. Eta nik adibidez, aurten Euskaraldi urtea daukagu berriro, ez? Baloreak oso importanteak dira eta elkonkiz ez dator bat aipatu ditugun balorekin. Baina nik elkonkiz euskeraz, osea, ikusiko banu, pentsatuko nuke ja, bueno, pausotxo batzuk eman behar dien tokietan, pausotxo batzuk ematen hasten diala, ze bestela alperrik egin gea. Hemen kanpainak egiten, ez bagea kanpainatik bizimodua pausoak ematen ez badeu, alperrik egin gea. Horraz gago, euskaltzaleak, euskaldunak, erderaz hitz egiten ehundaka milaka pertsonaren aurrean, alperrik egin gea. Orduan, koherentzia behar dugu. Koherentzia eta baloreak ez. El equipo de las chicas, el equipo de los chicos, el equipo de la esto y el equipo del otro. Osea, pixka bat, hostia limpia y tal y cual. Osea, pixka bat hori da. Ai, gero egingo dugu nahi duzun lan guztia, alperrik. Koherentzia deno batera, administrazioa, herrigintza, hezkuntza, nik uste deno joan behar dugula eskutik helduta aurrera. 20%, 40%, 60%, 80, 120, polora. Aurrera, poliki, arin, aurrera. Eta bukatzeko, Jose Mari Otamendi pixkat hil berri egun honetan, eta bera Oinarrin bizi pozan, beste hainbat proiektuetan, bere poesia batekin bukatu nahi dut. Eta Jose Marik, haren alabai erakutsi zien, hartu hondarra eskutan, eta alde egingo dizu ertzetatik. Hartu ura eskutan, eta ihes egingo dizu hatzetatik. Hartu amets bat eskutan, jarraitu bere atzetik. Ba, Jose Mari! Bueno, poesia oparitzeaz gain, oker ez banago, zure oparia izan da, euskarari egin diozun oparia izan da, baloretan oinarritutako euskarazko konkiz bat, ezta? Zer oparituko diozu euskarari? Nik oparituko nizkioke Seguidilla bat. Bada pedagogia eta ausardia. Ausardia legedian eta aurretik pedagogia soziala. Eta oparituko nizkieke zinema estreinaldi guztiak euskeraz ere egotea. Oparituko nioke PlayStation, Xbox, Nintendo guztiak euskeraz ere egotea. Oparituko nuke zentro komertzial handi guztiak euskeraz egotea. Oparituko nuke ikus-entzunezko euskal industria bat egotea indartsua. Oparituko nizkioke euskal telebista pribatuak. Oparituko nizkioke Disneyko pelikula guztiak DVD-tan euskeraz egotea. Oparituko nioke egunkari gehiago egotea euskeraz, aldizkari gehiago egotea euskeraz. Oparituko nioke hori guztia eta hortik sortuko litzatekeen izango litzateke euskera hizkuntza vehikularra izatea Euskal Herrian, eta gu hemen sektorialki aztertzen ditugun arazo guztiak, gazteak eta euskera, emigrazioa eta euskera, horien gainetik pasatuko litzakeen inertzia bat sortzea, nun euskera bihurtuko litzatekeen hegemonikoa, beste hizkuntza batzuekin kohabitazioan, eta hizkuntza vehikularra eta zentrala, eta non gure umeak ez liratekeen eskolatik basamortura aterako eta euskeraz bizi ahal izango liratekeen. Txando opari. Eta oparitu. Egia da opari bat zela eta Olentzero papera egin duela, baina laburbildu daiteke nolabait opari guztiak laburbildu daitezke hizkuntza vehikularra eta zentrala izate horretan, eta hori lortzeko, aipatu dituzun, azpi opari guzti horiek. Egin du seguidilla, baina prosa. Bidean bizitza eta ausardia politikoa. Oparitu beste bat. Ba, Euskadi lehenengo hau oparituko nioke erakargarria izatea. Niretzat bada, baina nahiko nuke, holan, zintekiko lan motza izatearren, jende gehiagorentzat erakargarria izatea eta adin ezberdineko jende guztiarentzat. Ba, nahiko nuke. Ba, berez, lagatzen badizue limitutxo bat, bai. Gaur goizean hemen egon naizen bitartean eta entzundako gauza pila baten inguruan, ez? Sentitu ditudan gauza pila baten inguruan, bai sentidu momentu baten, ba, hitz batzuk eta abesti bat etorri jata burura eta nekan gogoa, hona igotzen naizenean naiz da behian egon beti kantatzen gogoa sartzen jata. Eta orduan ba ezin aguantatu, pagatzen naizenean ba hola. Eta gure taldeko abesti bat da, eta hitza nik uste dut garrantzia daukatela, eta azken finean da, nahiz eta borrokan jarraitu eta gauza asko ditugun egiteko, hemen gaudela bai, hemen gaude eta aurrera jarraitu behar dugu, eta hori ere oso polita dela. Ez ahaztu daukagun erronka guztietan, eta ez ahaztu guzti horrek, baina hemen egotea ere ez dugu ahaztu behar, eta aurrera jarraitzea ere ez, ez? Orduan, ba, ahaztu. Ezagutu du lagunik, nitaz ahaztu denik, ezagutu ditut ekaitzak, erretzen gaituzten tximistak, ezagutu ditut gau hotzak, ilargiak oroitzen dituenak, ezagutu ditut borrokak, irabazteko ditugunak, gaur ere izan gaitezen bihotz, batari ba bestea bihotz, nahi duguna izan gaitezke, inor ez zai egon gabe bide eginez, aurrera joz. Egia esan, sintesia egin behar nuen, baina uste dut askoz bukaera hobea dela hau, bakarrik aipatzea, hemen esan dugunetik garbi dagoela ez dagoela euskararen marka bat, euskararen markak daude, eta horiek landu behar ditugu. Eta markagintzan beti aipatzen dugu funtsezkoa den lana dela, nolabait marka identitatetik, eta hori da guk landu behar duguna, eta marka iruditik jendeak ikusten duena, hor bitartean dagoen lanketa hori, ezta? Eta hemen aipatu dira ezaugarri batzuk, nolabait marka identitate horren parte direnak, hau da, zer landu eta proiektatu behar da, eta beste batzuk marka irudiaren parte, zer da jendeak ikusten duena. Orduan, lanketa horretan, uste dut zintzoak izan behar dugula, eta hemen aipatu diren ezaugarri positiboak bultzatu, baina aipatu diren ere landu beharrekoak edo negatiboak direnak, bere horretan hartu eta lantze bidean jarri. Eskerrik asko.